Una cosa
zen, baina, oza, gukin egun langustia eta horako esportua, ba, oza, bentsak merezi dugu hori errespetatzea. Eta, gero, eskerrik asko den hori monota gatik eta saria gatik ebaita. Eta, esatea, bai, hau, hemen esan duten bezala, ba, lehenko karroza aldarrikatzeko, ba, mundu guztiri animau nahi diola, datorren urtean karroza aitea, porque ezin dugu egun hau galdu, oso, oso polita da, barruzi bizitzea, festa.